La bancada. Badakizu zer den fuerteena? Ez, Lortu egin dugula. zer da lortu duguna. Kasu hau argitzea. Bueno, nik argi dudan gauza bakarra da, datorren urtean ez dudala azokan izenik emango. Ai, zeharro egongo litzatekeen gutaz Agatha Christie. Bizirik daudenekin nahiko ez, eta... Urduri zaude? Pues zeuk esango didazu. Unai, honen ondotik domina bat emango digutela. Bueno, zuk zer gozaldu duzu gor? Maria gaietak kafean bustita. Eta gero... Erantzunik gabeko galdera zen naia, jarri erokeria honen sintonia mesedez, eta eman dizaiogun amaiera bingoz. Unai, Zer? dakigun guztia jakinda, zer egingo dugu orain? Bazingo dugu naia, ertzaintzaren gana joan. Ze bestela, Hori ez da ideia ona. venga naia, esaidazu txantxetan ari zarela, esaidazu mesedez naia, joder, naia, etzara txantxetan ari. Nobeletan askotan gertatzen da. Badakizu zertaz ari naizen, ezta? Kasu honetan ez, eta orokorrean ez da ere. Jo, polizia tartean egoten dela. Eta hori zuk nola dakizu? Nire senak dio... Bale, egia da, zure sena, bai. Bueno, Unai. Zer? Bueno, gaurkoan Unai lorontzi bat baino konpainia okerragoa denez, zuekin arituko naiz entzuleok. Azokako egun hauek eroak izaten ari badira, zer esan atzoko egunari buruz. Eta gaurko goiza, ez da edonolakoa izan, maja. Ara? Parte hartuko duzu azkenean? Ja. Auskalo nola bukatuko dugun. Hilda naia, hilda bukatuko dugu. Bueno, baino ze ongi pasa dugun bitartean. Bai, de cojones, portaventura. Eta podcast viral bat sortu dugu. Kriston arrakasta. Betirako hor egongo dena. Euskal kulturzaleek oroituko gaituzte. Uste duzuna baino dezente okerrago zaude, badakizu ez da. Ai, Unai, benetan, eske, ze pelmazaren. Egingo diguzu mesedez azken gertakarien laburpena? Saiatuko naiz. Atzo arratsaldean podcasta argitaratu ostean, Uxu Errazkinekin egin genuen topo berriz ere. Neska honek zoratu egingo gaitu azkenean. Bueno, unioro moztu bar badidazu jarraituzu. Ez. Barkatu, segi. Bueno, Uxuek gauza garrantzitsu bat komentatu nahi zigun. Kontua da Nerea Loiolaren heriotzaren albistea zabaldu aurretik, Uxuek asisko urmeneta ikusi zuela txakur gorrikoekin izketan. Danak nahiko urduri ziruditen eta gerturatu zenerako alde egin omen zuten. Uxuek kontatutakoa entzun bezain laster, txakur gorriakeko estandera joan ginen. Baina han ez genuen inor aurkitu. Arraroa benetan, azoka oraindik zabalik zegoelako. Beraz, asiskorengana hurbildu ginen. Zorrotzekoekin ari zen izketan. Eta urduri zegoen. Tira, urduri ez, hori baino gehiago. Zorrotzekoek alde egin zuten gu ikustean. Asisko berriz oso majo egontzen gurekin hasieran. Bai, tipo jatorra da. Baina erailketaren inguruan galdetu genionean aurpegia guztiz aldatu zitzaion. Zera, naia, zergatik ari gara hau guztia kontatzen? Agerikoa delako kasuarekin zer ikusia duela. Bestela zergatik daude hain hermetiko denak. Bueno, euskaldunak direlako. Esaten dutena baino gehiago dakitelako Unai. Eta Uxu Errazkinek zerbait nabaritu badu... Ja, bueno, Uxu Errazkin agian gezurretan ari da. Ez, dut uste. Kasua komplikatzen ari zigu. Bueno, zer galderari erantzun diogu behintzat. Baina ez dakigu nork egin duen hau guztia. Ez da zergatik ere, dena den beti topatzen dugu zirrikituren bat. Bai, Martin, adibidez. Dei bat jaso dugu gaur goizean, eta jakina, grabatu egin dugu. Jarri Unai. Sherlock, Bai, esan, zuen interesekoa izan daiteken zerbait gogoratu dut. esan, naia ere entzuten ari da. Kaixo. Arkaitzen heriotzaren albistea zabaldu zenean, Palentino tabernan geunden ardo bat zokartzen iluntzean. Para variar. Asteazkenean, ez da? Hori da. Bale, bai, jarraitu, Martin. Taberna jendez lepo zegoen. Idazleak, editoreak, gerediagakoak eta argitaletxetako arrain potoloak tarteko. Gize, parandula guztia. Bai. Mobida izan zuten. Movida, nortzuk. Kultur elkarte hortakoek eta argitaletxetakoek. Zerbait entzun zenun? Oso gutxi. Atentzio eta amurro eman zidan arkaitzen heriotza zaritu ordez, azoka itxibeharraren inguruan ari zirelako. Hala ere, gu berehala joan ginen, hilketarena sinistu ezinik oraindik. Eskerrik asko berriz ere, Martin, estimatzen dugu. Zuei eta kontu zibili. Ez du lagun gehiago galdu nahi bidean. Bai, lasai, zain duzu ere. Pelma bat naizela irutuko zaizu, baina nahi iruditzez... Bai zer? Egia dela astuna zarela. Bale, baina ertzaintzaren laguntza behar dugu, naia. Ezetzu nahi, ezetz.
Ez. Zergatik ez? Ezin diegu eskura jarri lortu dugun guztia. Ez naiz fido. Hau argitzeko modu bakarra dago. Ai dios, zer duzu buruan, naia? Ni ez naiz Mikel Laboa liburuaren aurkezpera joan eta dagokionari galdetzea. Hombre, bueno, Mikel Laboari uste ezingo diogula galdetu. Bai, eta lirik ez da geratzen, baina tira. Goazen, ordu erdi barru zuzenean konektatuko dugu bertan. Libururik geratzen ez den liburu aurkezpen batera goazen zule. Segituan gara zuek. Euskal kantaririk miretxiena eta maitatuena, gure kulturaren erreferente nagusia izan zen Mikel Laboa. Bere bizitza marrazkitan islatzeko erronka hartu dute Unai Iturriaga, Arkaitz Kano eta Joseba Larretxek. Geldi denok! Ura ez da Mikel Laboa eta zu etzara Arkaitz Kano. Zer? Prestatuta ekarri duzu salditxoa, Baina zu zerra izara esaten. Uste dut nahiko argitze egin dudala. Zu etzara Arkaitz Kano. Asier Ormaza zara, aktorea. Hau, onartezina da. Zoazte mendik, bazterrak nahastera etorri zareteta. Bazterrak zuek nahastu dituzue, detektibe jauna. Arkaitz Kano hilda dago. Bueno, mesedes, deliratzen ari dira bi hauek. Ta zu nortzara. Argitaletxeko arrai potoloenetakoa, esango nuke. Nire aurkezpena izorratu nahi zenuten, ados. Lortu duzue, nahi zenuten arreta lortu duzue. Ikusten, guztiak zuei begira daude. Orain, egio zuen mesede zuen buruari eta alde hemendik. Eta orain zer naia? Improvisatu egingo dugu. Ze? Zu hasi izketan. Badakigun Nerea Loiola hildu zuela. Ala, Unai. Zer? Hori amaieran esan behar genuen. Tipo, efekto sorpresa. Ja, bueno, naia. Jo que se, urduri nago. Nerea Loiola zuek hil zenuten, ezta? Badakigu berak hil zuela Arkaitz Kano. Hori ez da posible. Zergatik ez da posible? Detektibeak hilketa eszenan frogarik aurkitu ez zuela esan zizuelako? Eta zuek, nola dakizue hori? Ez genuen ezer topatu gela horretan, ez? Eta garbi dago Nereak ez zuela inoril, hementxe bertan dagoelako Arkaitz Kano, Unai eta Josebaren aldamenean eserita. Liburu zoragarri bat aurkezten, beraz, tira. Hobe duzu hemendik aldegin. Nereak hil zuen Arkaitz, arrazoi literarioak tarteko. Baina horrek ez du garrantziarik orain. Frogak utzi zituen bere logelan. Eta zuk, detektibe jaunak, ez zenituen topatu gu lehenago iritsi ginelako. Ez da posible. Ze froga eta ze kristo. Konfesio gutun bat, argazki bat eta pegatina bat. Bueno, bi hauek erotuta daude. Atzoko podcasteko txorakeria berberarekin jarraitzen duzue. Gutun horrek txantxa bat baino zindu izan. Eta zuek irentsi egin duzue. Frogarik sendoena begi aurrean duzue aulki horretan eserita. Mesedez, utzi profesionaloik gure lan egiten eta zoazte zuen podcast txatxuarekin ipuinak asmatzera. Ez, detektibe jauna, ezkara hemendik joango dakigun guztia kontatu arte. Nerea Loiolak Arkaitz Kano hil zuen ereineko estandean, abenduaren 7an, gau ez. Uste dugu Euskadi sari irabazi ez izanagatik edo, berdin du, zuek Arkaitz hilda zegoela konfirmatu zenutenean, aktore bat kontratatzea erabaki zenuten, eta modu horretan hilketa estaltzea. Txorakeriak. Zergatik egin beharko nuke ba Nikolakorik. Sekulako presioa jaso zenuelako. Azoka itxiz gero, argitaletxeak pikutara joango lirateke. Denok dakigu jende gehienak Durangon liburuak erosten dituela, eta ondoren, euskal literatura existituko ez balitz bezala igarotzen dutela urtea. Azoka itxi izan balute, akabo dena. Eta gainera pandemiaren ondotik. Unartezina zen, ezta? Dena ondo zijoan, baina hiltzailea zahaztu zineten. Nereak guri deitu zigunean ohartu zineten horrek suposatzen zuen arriskuaz. Horregatik aurreratu egin zineten, bere gelara joan eta tiro batez akabatu zenuten. Baina zeari zarete esaten telesail nordikoek kalte handiak eragin dizkizue garunean gaur egungo gazteoi. Ui, naia, egon. Eta argitaletxe txikiak nola kokatzen ditugu hemen? Tartean daude baita ere, o nola daude? Argitaletxe txikiak. Unai, uste dut beste behin ere argitaletxe txikiek ez dutela ezer pintatzen. Baina nik beste zalantza badaukat. Asier, nola izan zara gai lan honi baietz esateko? Benetan hilda dagoen norbaiten ordez jarri zara. Ke fuerte! Utzi Arkaitz bakean. Aha, harrapatu zaitugu! Ostia! A la mierda! Arkaitz lasai. Gu geure honetik ateratza bi hauen asmoa. Eutsi. Lasai ze hostia. Naskatunez jago tximelori jartzeaz. Etzeniaten esan Arkaitzila zegoenik, kabroiak. Ostia! Zauritu zutela esan zenidaten. Eta horregatik esan nuen baietz, joder. Ikenekien hau guztia. Nortzuk esan zizuten hori, Asier? Asier, egon isilik. Ez duzuen nire isiltasuna merezi. Antolatzaile eta argitaletxe handiek erabaki zuten. Euskal kulturaren hobe beharrez galerak handiegiak izango zirela bestela. Vamos, zuek esan duzuena bete-betean. Hau ere nobeletan gertatzen da, naia. Osea, normala da edo jarri dezaket jada izu horpegia. Buah,
hau ikusi dudan gauzarik fuerteena da Unai. Orduan, hormazak etzekien benetan Arkaitzkano hilda zegoenik? Ze hostia jakingo nuen nik. Miserable hutsak zarete. Honek ez du esan gata ez buru. Mesedes, lasaitu gaitezen. Dio zuen guztia gertatu izan balitz polizia jakingo luke, hau da, gu jakinarien gainean geundeke. Eta zindagizuet, gela honetan zaudeten guztioi, kontu hau... Eta entzule guztioi! Zer? Nola? Zuzenean emititzen ari gara eta ez nituen gure entzuleak ahaztu nahi. Zuek biok nerekin etorriko zarete hau guztia argitzen dugunean, kokoteraino naukazue. Zer ari nintzen esaten? Bai, zindagizuet bi hauek kontatzen ari diren historioa ez dela egia. Alegia, gezur galanta dela. Egia esateko, detektibe jauna, hasieratik izan ditugu zalantzak zurekin. Ez ote zinen zirku handi honen parte izango. Ze, klaro, zure laguntza beharrezkoa zen dena isilik gorde eta Arkaitzen heriotzaren albistea fake bat izan zela zabaltzeko. Ze, kriston dirutza ordainduko zizuten edo? Mesedes, podcast bat sortu duzu eta izarrak zaretela iruditzen zaizue. Ondorio horretara iristeko ez dago oso detektibe fina izan beharrik. Eta badakit zertaz ari naizen. Harrapatu egin zaituztegu. Horregatik egon zinen hain borde hoteleko atarien ikusik intuzunean, ezta? Etzen nuen gure ikerketarekin jarraitzerik nahi. Esan zenidaten Arkaitz zauritu zutela, baina hilda dago, joder, ze hostia egin duzue! Guk ez genuen Arkaitzil, Asier, nereak egin zuen hori. Guk euskal literatura salbatu nahi genuen, besterik gabe. Beste idazle bat hiltzen salbatu nahi zenuten literatura? Kaka! Zuek zuen argitaletxeak salbatu nahi zenituzten. Ez zen argitaletxe bateko kontua soilik. Ekosistema oso bat zegoen jokoan. Azokaren bidez gutxieneko diru kopuru bat lortzen ez badugu, akabo oinarrizko sostengoa eta akabo dena. Hori da nahi duzuena? Ni ba noa hemendik. Nola ba, zu atxilotuta zaude. Ze? Eta orain zer, Unai? Orain zer? Talde terapia egin beharko dutela hauek guztiek, bestela martxa honetan ez da idazlerik geratuko datorren urteko azokarrako. Utzi txantxak orain, Unai, mesedez. Zer da hori? Zuk zer uste duzu? Geldi denok, atxilotuta zaudete. Azkenean, eraman ezazue tipo hau nire begi biztatik. Zu ere gurekin zatoz, lakarra. Guztiok zaudete atxilotuta hau argitzen dugun arte. Gu ere bai? Guztiok esan dut. Baina, gu izan gara eta den argitu dutenak. Bai, den argitu duzue frogak eskutatu dituzuelako, eta ikerketa oztopatu duzuelako. Baina guregatik izan ez balitz? Nik domina bat nahi dut. Hori epaiak erabakiko du. Eta jakin momentuz podcasta saretatik kenduko dugula. Nola? Naia! Bai, Unai, badakit, ez dela justua? Ez naia, begira, hau oso fuertea da. Zer gertatzen da? Begira zenbat match ditudan Tinderren bapatean. Bukatu da nire lehortea? Benetan? Hori da orain inporta zaizun bakarra? Podcastak kendu digutela, joder! Aspaldi egin bartzi guten hori, egia esan asko tarratu dut. Zu, Unai zara, ezta? Ekarri. Zer? Ez, baina, mesedez 5 minutu utzi match egiten, joder, baina, a ber... Ala, toma, merezita. Entzuten duzu? Gutxalotzen ari dira. Famatuak gara? Lortu dugu, Unai. Urrena kasu bat dagoenean deitu egingo digute, eta han izango garago. Unai eta Naia, Naia eta Unai. Prest gaizkileak harrapatzeko. Lelo bat beharko genuke. Nik aski dut zurekin. La Bankada, Korima Filmsek naiz irratiarentzat ekoitzitako podcasta. Gidoia, Nerea Loyola eta Uxu Errazkin. Ekoizpena, soinu diseinua eta edizioa Goiuri Ezeiza eta Inigo Asensio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.